Asmatu, zer egiten dugu lokartzeko orduan? Guazen ba! Zer dago zeruan lokartzen garenean? Eguzkia ala ilargia? Ilargia! Ze hartzen dugu lo egin baino lehen? Esnea edo bokata? Esnea, ze ona. Ze erabiltzen dugu hortzak garbitzeko? Eskuila eta krema edo raketa? Hortzetako eskuila. Ze kentzen dugu oinetatik ohera jun baino lehen? Botak edo etxeko zapatilak? Etxeko zapatilak. Ze egiten duzu ohean sartzen zarenean? Ipuina irakurri ala bizikletan ibili? Ipuina irakurri. Ze besarkatzen duzu ohean sartzen zarenean? Kuboak ala pelutxea? Pelutxea. Ze jazten duzu ohera juterakoan? Pijama ala berokia? Pijama. Zer egiten duzu lokartzeko? Argia piztu edo argia itzali? Argia itzali? Zer esaten dugu lo hartu baino lehen? Egunon ala gabon? Gabon, ondoloin! Hurrengora arte? Agur!